Parrokiaren fatxadan marrastutako pintadek argi erakusten dute Granadan haserre daudela. Hiru apaitz eta seglar bat, adin txikiko baten aurkako sexu erasoan nahasita. Aita Santua zuzenean implikatu zen, gazteari deitu eta gertatutakoa hartzapizpikuari kontatzeko eskatu zion. Si es que esto es verdad, el dolor es inmenso. Ma la verità è la verità e non dobbiamo nasconderla. Francisco Aita Santuak egin dau bere aurrekoak erabagitakoa. Benedikto Hamaseigarrenak zabaldu eban zelan jokatu behar dolanako kasuetan, eta orduan Aita Santuak oraingoan egin dauana da, berari heldu jakonean kasu hori, berak salatu dau eta berak parte hartu dau, bideratu dau kasu hori. Creo que es muy bueno que esto salga a la luz. Uste dut oso ona dela kasua zabaltzea, Aita Santuak egia aurretik jartzea. Jesusek esaten zuen, egiak libre egingo zaituzte. Os hará libres. Oraingo honetan bai, baina Elizak ez du beti garbi jokatu. Las víctimas son lo primero. Tolerancia cero. Sexu abusuak eskutatzen saiatu da askotan. Gertatutakoa argitu eta erantzukizunak eskatu ordez. Pentsatu behar da tokian tokiko Eliza direla horren arduradunak eta arazo hori deukenak. Orduan, nik uste dut azken partean gauzak argitzen doa zela, behar bada hasieran ez horren beste bildurrez edo beste arazo batzukaitik, baina diodanez azkenen urteetan nahiko argi jokatzen dara edo jokatzeko alegina egiten dela uste dut. Estos hombres Delitu zibila egin badute, epaile zibilek epaitu behar dituzte. Egindakoa ordaindu egin behar da. Y el que la hace, que la pague. Auzitegiek dute orain azkenitza, hori bai, epaiak dioenaz aparte, horman idatzitakoak ezabatzeaz aparte, Elizak badu zer eginik. Elizak gutxienez egin behar dauela, edo Eliza arduradunek epaileek esaten da bena. Da hortik aurrera, badagoz kasu batzupe, eta nik uste dut hortik jokatu behar dela, biktimen ondoan jarri eta euren eskabideei erantzuteko ahalegin egin.